Presena bat, guazak ezautzera. Kaixo, egun hon. Apa, egun hon. Zer moduz, zelan? ¿Me sabes? Aumen, vuelta bat emoten. Oso ondo, ni Mikel, zu? Apa, ni Iñigo. Iñigo? Bai. Ondarrutarra? Akaba, bai. Bueno, posten naiz. Iñigo gauza bat, ni ondarrutarrak ezagutzeko presnabil, Bai. nolakoak dira ondarrutarrak? Leko denetan morun danetako, baina orokorrin jatorrak esango. Jatorrak, bueno. Baina igual batzukin ulertzeko eta arazuk eukizen. Zeba, ulertzekatik zeba? Bueno, baina esen daba gure izkeri, igual ez dela errezena ulertzeko. Ni orain arte ondo ulertu dizut. Bai. A ber, saldia gota batzut eta ia ulertzez da zuen. Ojo al Cristo. Guztaen gaztan gaztai, gazten gaztat, ez gaztan guztaen gaztai, ez gazta. Hostias. Plan gatzesa. Hoxe, petrifikatuta. Gustaten gaztan gaztai, Gustaten gaztan gaztai? gazten gazta. Gaztan gazta. Ta ez gaztan gustaten gaztai, ez gazta gazta. Gustaten gaztan gaztai, gaztan gazta. Estaten gaztan guztai, ez gaztan gazta. Bueno, erdixe... Bueno, eta horrez esan nahi du esan diazunak? Gustatzen zaidan gazta, Gazta? bukatu egin zait, da zaidan gustatzen gazta, ez zait bukatu. Ez nahi bukatu, bale. Beste esan molden batzuk edo... Batzu esan batzut, zeu bizkate Bai, bizkat aletik giputxe zain, ez da? Bai. Bueno, nik abantaila dakazatik, askar egiten dut, eta batzutan ematen du ondarrutarrez ari nahi zela, baino ez. Oida. Zu, gentia ite esan bai, hemen ondarrun, txo, ona bizkat. Ero launak etxeko eta, zu, famauzaz? Zu famauzaz. Famau ez da, famoso. Ez. Famau de ona, abila, abila, bueno, hori da. Famau kontrako baten bat, espada guztoko ere, lantzoi. Lantzoi de tonto, arrain bata. Arrain bada. Hau, akulinde, pez espada nantzako zeu zer, baina ondarrun insulto modu. Insulto modu lantzoi. Lantzoi deitzen batzu baten bate, ezabiz bai. Txitxinpotxin de sarritan. Sarritan. Txitxinpotxin gehatzen da ondarru lekatxon aurretik. Lekitxo joan beharko du barkamen azkatzea, baina lasa. Oida, hoi nire kontu. Ero, bibitxa. Bibitxa. Ase pare, esan zuen, hame nontxe, bibitxa. Bibitxa. Ta gazte jendiekin eta hola, esan molde berri badazkate? Gazte jendi, bai, relaja pezoide. Relaja pezoide, impresionante ditu zait. Oida, bueno, pixkat bat, eskema bat egin dezuri esker, zer gehiago beharko nukeo? Hor segundion, inortozune egizautzen, etorri neguaz da laun batzuk aurkeztuko txoa. Primera, venga, base integrazioa pixka bat ondarrun. Venga, eskerrik asko Iñigo. Bueno, hemen txe, hau da eguna ondo hastia. Ba, geldik. Hombre. Zuaitzek armosako. Seguru. Ozen, launak ezautzea. Launak? Zer da? Ondarruko parrokua? Parroku ez, egon satxez bizkat. Ozen, goruzke miro bon. Goruz, bale. Ozen da. Torre. Baina, hostia, Elizaren teliatun babiltza, ez da? Bai, hemen txe biziri. Bai. Herriko lagunak. Adios. Xaia gata. Bai, bueno, impresionantia da, hemen txe, ze. Ojo al Cristo, hemen sorpresa bat daukauta. Herriko guardianak. Herriko guardianak dira hauek. Bai, honetik kortxeleko mamuk. Kortxeleko mamuk, Iñigo eta. Elixi sortu zanin, 15. mende batxueran, hone figurak egin da diba gorte bateko pertsonaji. Anda erregi. Txistulaxe. Hau guardiano mazeru bateaz. Anda erregine. Garrandik aparte. Juan Carlos da Sofia Morin, aparte. Iñigo, gutxiko labera ze garaitakoa dira? Hau de, 1480 bueltan eraikitxako elixide eta ordungo xi. Bai, gaina historikoak, mende askotakoak hemen, bai. Frantzesak errebenin ondarru, ondala urte batzuk, elixa hau zutik aguantaban, da hemen dagau altxorra arkitektura. Bai, altxorra egitea esan, Kondaira bata esaten da bena, hau de kortxela, da azpiko lehen egon gazen lekurek, korreti. Korretia, 3 buelta emon eskio, atzalde oso aspiretatik aurrea, horko toke deke dagoan. Bai. 2 urte sinala arrisko. Ojo al Cristo. Arrisko 2 urte sinala. Da, eguan ondarruta arneska bat, Leokadi izeneku. Leokadi, entzuna da. Leokadi, esaune da, da balienti izan ba, da kontraenbir. Da, zizan, 3 buelta emotzan, da arrisko bihurtu zen, da hemen egoten da. Urte guztien, herrixe zaintzen. Eta, abuztuak 14 gabaz, Andramai bezperan, gabeko 15etan, 14 bajaten da, herriko jaxak, bajaten da, kortxeleko mamu guztikin batea. Eta lehena zan, honek kondaira usan, herriko umiei de bizka bilurre moteko eta etxakusteko. Kortxeleko mamu, egia esan, impresionatuta nahi, bertatik ikusita, burutik ikusita, izango ote da. Bueno, Iñigo, eta ze martxa orain? Hone laun bateaz gatuna, grabaketa batzuk enbir dugu. Joño? Animaten basa horra, gara gutziko. Hori da, venga, guazen Iñigo ekin. Kaixo, urte askotako, Mikel. Apa, Iker. Bueno, nun gaude, Iñigo? Bueno, haude Ondarruko radixo irratian estudixu. Ondarruko radixo? Radixo irratia. Kirol baten jarraipena etxen dugu. Primeran. Torri, ia guztan. Bale, guazen ba. Bai. Hemen txe gaude, Ondarruko radixo irratian. Radixo irratian. Famau, Gente famau, bai. Hombre, kategoria. Eta esan diazue, kirol erretransmisio bat egin gara. Kirol erretransmisio bat enbir dugu. Baina, ojo al Cristo, hor ni sumo ikusten ari naiz. Hori, kirol bat. Bai.
sumo zalea zarete? Hori da. Da, YouTubeen dakau kanal bat, Kukulumutxun deitzen dena. YouTubeko kanala Kukulumutxu. Etxen dugu, jarraitzen dugu ikusi honek eta komentatzen dugu ondarrutar. Beraz, sumo borrokak retransmititzen dituzu ondarrutarrez. Hori da, bai. Kanalak izan aldu, Kukulumutxu. Kukulumutxu. Zer nahi du Kukulumutxu, zehazki? Kukulumutxun de, gazterazkoen kuklillas. Kuklillas, bale. Kuklillas, Kukulumutxu, bale. Jarraitzaile asko dazkazue? Fijo, hogei edo. Hogei, fijo. Bakut hemen dugu horrean bat beste gehiago. Ondo, a ber, ia. Nire apuntatuko naiz, así que, bueno, hemen txedo, kaixei, eno. Enjo. Haude txikitinu. Txikitinu. Hemen ipintzen dau, lauta amabi kilo. Gizarju, gozi pasata. Ziren, Kukulumutxun ipini di. Kukulumutxun, pun, eta golpe. Ja, listo. Ordu buru, aiba, koño. Aiba, matxin saltu nen jau, ez dut zaurten da. Alkarri kontu kontaten, zapato gabeko kontu eta... Gora dodot izak. Dodot izak, isek altzerkin. Horre arrautzak, ondo ez dut konberdi. Arbitrua pixatako jonatuta. Epa, eta kanpo, pila. Adios, bilimboloka. Adios, bai. Indiana Joneseko... Bola bezala. Ah, juten di. Eta, Solomon modu, beru. Oida, Solomon modu, noida. Adios, itirik handixena honetxetik, dobles. Agostito, puxi hori. Eta beste batzuk, igual, kabaz kalintopa eskio susta, baina hau kalintopa eskio nik etxeru gure eman. Bai, mutilio nagar. Bai, honek, zein egirazten da, pum. Txoke de trenes. Txoke de trenes. Atadek, etitimuturra rapatu jo, relajapezoi. Listo. Bueno, mutileak, impresionatuta gatu nahi sekila esan, hemen txondarrun, radixu irratin, Kukulumutxu. Kukulumutxu saioa, eta bentsa sumon erretransmisio hauekin. Eskerrik asko, bihatzez eta ganikoa herria zautzera berri, balez? Urrengo metorri. Hoi da, utzi goiai, gero arte, agur magos. Hemen. Gustaten gaztan gaztai, ez gaztan gustante gaztai, ez gaztan gazta. Toma! Eskerrik asko indigo, bihotzez. Hau ez da metodo baugan, hau da metodo leokadi. Zergatik, ni entzun da gero jendea harrituta gelditu dalako. Esaten dute, pagadik Gipuzkeraz gazki egiten du eta ondarrutarrez ongi. Imaginatu, mundu alrebez. Bueno, nik egia esan ondarruz maite minuta dago pixka bat, eta pixka eta zinaiz ondarrutarra serio ikasten. Eta nire konklusioak ateratzen, eta esan moldeak behar ditu niretzako. Adibidez, nola esaten da Mikel Pagadi naiz ondarrutarrez. Onatx, lantzoi gafapazti bilamonakura. Ondo? Bueno, vale. Nik esan molde batzuk behar ditut, eguneroako, bakoitza dan bezala da, eta adibidez, nola esaten da izurik eta goiztiarra edo ejakulador prekoz ondarrutarrez. Hemen txadaukau. Arindangan bolioletxi. Ondo dago? Bueno, vale. Eta importantena, nik nire etxerako amakin bizi naiz batzutan, behin harrapatu zidan etxeko lanak egiten. Hortik dijo, eta nola esaten da hori ondarrutarrez? Ba, hemen txedago. Malutinata intzerikitun ama. Eskerrik asko inigo.